Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur grabitaziolearen ariketa bat ikusiko dugu. Ariketan datu hauek ematen dizkigute. Esaten digute masa handi bat dugula 1000 kilokoa, gero masa txiki bat 10 kilokoa, hauen distantzia 20 metrokoa dela, eta esaten digute zein da hauen erakartasun indarra. Eta gero, bigarren galdera bat dugu, esaten digutena, eta distantzia 100 metroko baldin bada, zenbat izango da F. Beraz, gogoratu gravitazio unibertsalaren legea hurrengokoa dela. F, berdin, G-iskia, 6,67, bider 10 ber minus 11. Sistema internazionalean beti berdina. Bider, masa handia, bider, masa txikia, zati, distantzia berbi. Beraz, datu hauek jartzen baditugu, hau kalkulagailuan sartzen baitugu datu hauek, ikusiko dugu. Hauen erakartasun indarra, 1,76. Bat 1,76 bider 10 bez minus bederatzi newtonekoa izango dela. Bigarren atala ikusten badugu, distantzia 100 metrokoa baldin bada, kasu honetan, zer da uste duzue, indarra handiago edo txikiago izango dela? Gauza bera egiten badugu, kasu honetan, erakartasun indarra 6,67 bider 10 ber minus 11 newton izango da. Ikusten duzue, indarra logikoki txikiago izango dela. Hau da, bi gorputz batera daudenean, bi gorputz hauen erakartasun indarra oso handia izango da. Bi gorputz hauek urruntzen dienean, erakartasun indarra gutxiago izango da. Beraz, hau izan da dana, mi esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakintun.